Bigarrenean ere ezin izan du izan Osasunak. Espainiako kopako finalera iristea ordea lorpena izan da. 2005 hartan izan zen gisara. Txapelun orde izatea ez da gutxi. Talde gorritxoa ez da itzuli kopa eskuartean duela, baina milaka eta milaka zalek berdin-berdin egin diote harrera. Atzo eguerdian abiatu ziren Osasunako jokalariak Sevillatik, 2 aldera iritsi ziren Noaingo aireportura. Hainbat gorritxo zituzten esperoan, eta Txalo eta Gorazarre artean hartu zituzten. Harrera ofiziala gaur izan da. Iruñeko udalak 5etan egin die harrera Osasunako jokalariei eta klubeko zuzendaritzari, besteak beste Luis Zabalza presidenteari. Ordubete geroago 6etan taldeko kapitainak eta zuzendaritza Nafarroako Jauregiko tronuaren aretora joan dira, Nafarroako foru gobernuaren harreran parte hartzeko. Jente guzti ikusioten inor eta ezin eurei kopi eskaini, hor pixkate bera indotez, baina aldi berin izatez mogun arro bebai ez, arro taldiaz, arro afizinoiaz. Uste dute jokalarien partio hundi bat indabela, afizinoi demostrada dela azte bukaera osun txapeldunek dizela eta hau da bidi ez, gaur momentu gogorra da, baina harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Arratsaldeon, udal eta foru hauteskundeen kanpaina aurreko azken asteburua izan daunakoa eta hainbat ekitaldi politiko jazo dira. Egunotan esaterako, Bilduren ekitaldia Bilboko areatzan. Arnaldo Otegi EH Bilduko koordinatzaile nagusiarena izan zen hitzaldi nagusia eta adierazi zuen haren alderdiak magia egingo duela 5etan. Ni konbentzituta nago. Datorren 28an, gauza bera egingo dugu hainbat herri eta hirietan. Magia egingo dugu berriz ere hainbat eta hainbat herrietan. Eta negar egingo dugu. Zoriontasunak ematen duen negarra. Eta barre egingo dugu. Eta besarkatuko gara. Eta berriz ere datorren egunean aurrera egingo dugu. Horregaitik, maiatzaren 28an, behekoek irabaziko dute. Behekoek irabazi dute. Eta jai herritarra egingo dugu. Hainbat eta hainbat tokitan. Aldiz, Andoni Ortuzarea Jotako Euskadi Burubatzarreko presidente izan zen protagonista igandean, Murgian egindako hauteskunde ekitaldian. Hauteskundeen atarian mobilizatzearen garrantzia azpimarratu du, 5etan asko dagoelako jokoan. Maiatzaren 28an, kontua ez da Sánchez edo Feijóo, Díaz Ayuso edo Bolaños, Yolanda Díaz edo Pablo Iglesias. Maiatzaren 28an gure gauzak daude jokoan, gure herriak, gure herrialdeak, gure zergak nolakoak izango diren, gure egoitzekin zer gertatuko den, gure kiroldegiak, gure osoetako argiak, gure errepideak. Beraz, egun horretan, boto ematera ez doanak jakin dezala hori dena arriskutan jarriko duela. Eneko Goiak Donostiako alkateak hauteskundei begira legegintzaldiaren balantzea egin du Naiz irratian gaurkoan. Udal gobernuak ondo egin duenari buruz mintzatu da eta hobetzeko alderdiak ere azaldu ditu. Legealdi bitxia izan da, legealdi hau. 2 urtetan behintzat bizi izan dugun egoera, espero ez genuen egoera bat izan zen, pandemiaren eskutik. Eta horrek egia da, gauza batzuek oztopatu egin ditu da. Azken finean, udadaren indarrak nodabait esateko pandemia horren kudeaketari eta horren eraginerari zuzendu diredako neurri handi batean, ez? Gero pandemiatik irten eta udaren gaia hasi zaigu eta beti badirudi ez ustekoan bizitzen oitu beharko gara da, ez? Hala ere, nik uste legealdiak badantze baikorra izan duela hiriarentzat, ez? Iragan astean zabaldu zituen Nafarroako Estatistika Institutuak 2021ko Euskararen ezagutza datuak. Horren arabera, herritarren 26,5% euskaldunak edo euskaldun hartzaileak dira Nafarroan, duela 10 urte, baino 2 puntu gehiago. Horrela mintzatu da gaiaz gaurkoan gurean, Gari Goikoetxea UEMako teknikaria. Nafarroan batetik
bilakaera positiboa dela, baina Euskal Autonomia Erkidegoarekin konparatzen baldin badugu, hazkunde hori nabarmen mantsoagoa dela, ezta? Uste dut oso kontuan izan behar dugula Nafarroako lege egoera ere nolakoa den eta bereziki hezkuntzan egoera zein den. Gaur egun Euskal Autonomia Erkidegoan D eredua da nagusi, batez ere belaunaldi berrietan, aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan eta bar. Nafarroan aldiz kontrakoa, Nafarroan badauzkagu oraindik ikasle poltsa oso handia, batez ere eremu euskaldunean eta eremu mistoan G ereduan ikasten dutenak, beraz euskara ikasgai ere ez dutenak. Beraz, belaunaldi berriek euskarari dakarkioten hazkunde hori nabarmen mugatua da Nafarroan. Tolosaldea osasun publikoaren alde elkarteak deituta, manifestazioa egin zuten larun batean Tolosan. Tolosaldeko osasungintza egoera larrian, irtenbidea orain lelopean ehunka herritar atera ziren kalera. Antolatzaileek nabarmendu dute eskualdeak osasungintza egoera prekarioa duela. Gaur egun ez daukate ospitale publikorik, Asunción klinika pribatuak ematen du zerbitzua, Osakidetzarekin duen hitzarmen baten bidez. Bestalde, Asunción klinikako langileak maiatzaren 9, 17, 23 eta 29 elkarretaratzeak egingo dituzte. Tolosaldean, azken 12 urteetan, ja alderdi politiko guztiak eta arduradun sanitario guztiak esaten duten bezala, bigarren eskuko edo bigarren mailako osasuna jasotzen egon gara. Azken bolada hontan gainera Osakidetzako desmantelazioarekin oraindik gehiago okertu egin da. Orain ja ez da bigarren mailakoa, baizik eta hirugarren mailakoa. Euskararen auziari modu kolektiboan heldu nahi dio borborraldia egitasmoak. Errealitate eta hutsune zehatzei erantzuteko sortuak izan dira. Atzo amaitu zen Bidasoko Euskara eta Kultura azokarekin. Gazte euskaldunen topaketatan arratsaldeko protesta erakusketa eta bileretan gurasoen milak kezka batzar nagusi musika bertso zelai gorria gainezka borborraldiak merezi du bai halako amaiera besta. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Osasunako zuzendaritzako eta plantillako ordezkariek Iruñeko udalaren eta Nafarroako gobernuaren harrerak jaso dituzte. Gaur erregekopan txapelunorde geratu ostean. Zuzendaritzako eta taldeko kideak atzo 12etan abiatu ziren Sevillatik eta hegaldia atzeratu ostean azkenean 3 aldera iritsi ziren Noaingo aireportura, bertan 100 zale zituzten zain. Jente guzti ikusioten inor eta ezin neurei kopi eskaini, hor pixkat bera indotez, baina aldi berin zatuz mogun arro bebai ez, arro taldiaz, arro afizinoiaz. Uste dute jokalariek partio hundi bat indadela, afizinoiek demostratu dela azte bukaera osun txapeldunek dizela eta hau da bidi ez, gaur momentu gogorra da, baina harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Kopako bestondoarekin hasi dute astea milaka gorritxo zaletuk. Marea gorriak Sevillako karrikak blaitu zituen. Nafarrandana bero izugarria eta 11 kantu Sevillako ostatu eta karriketan barna. Aunitzek uztailaren 6 ematen zutela zioten. Aunitzek ere Giralda inguruko karrikaren bat Nabarreria plazarekin alderatu zuten. Izan ere, 25.000 zaletu gorritxo, familia adiskide eta ezagun osasunaren sentimenduekin batu ziren. Kantuan lagun artean bihotza uzkurtuta eta emozioak guztiz bilduta. Gorritxoen memorietan hiltzatuta geratuko den bidaia 11 anekdotarekin.
inoiz antziko ez duten asteburu gogoangarria. Eta partiduari dagokionez, Osasunako 11koa borrokalari aritua zen ere, Real Madrilek lehenbiziko gola sartu zuen apenas hasi eta minuto gutira. 57. minutuan Lucas Torrok berdinkataren gol paregabea egin zuen, baina Real Madrilen bigarrenak gorritxoen esperantzak zapuztu zituen. 2-1 irabazi zuen Real Madrilek norgehiagoka. Jente guzti ikusioten inor eta ezin eurei kopi eskaini, hor pixkate bera indotez, baina aldiberin zatezu mogun arro bebai ez, arro taldiaz, arro afizinioiaz. Uste dute jokalari partio hundi bat indabela, afizinoi demostratu dela azte bukaera osun txapeldunek dizela eta hau da bidi ez, gaur momentu gogorra da, baina harri bat gehi epini dugu pauso horretan. Porrotaren zapore gazi-gozoarekin gorritxoen bihotzetan Iruñarako buelta. Gaiz aldatuta geroa begaeren kaltetuen plataformak aurrezkiak kolpetik erretiratzeko aukera eskatu zuen larunbatean Donostian. Beren prestazioak haiek nahi duten eran berreskuratzeko aukera aldarrikatu dute berriro. Eta hegoaldeko Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak mobilizazioekin jarraitzen du, hala, maiatzean 3 manifestazio antolatu ditu mugimenduak 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea eskatzeko. Azken asteotan hizpide izaten ari da Zubietako erraustegia. Azken albistea da, 20 egun baino gehiagoz matxuratuta egon dela eta beraz ez duela elektrizitaterik sortu. Dane Arbeo. Apirilaren 14tik Zubietako erraustegia ez da elektrizitaterik ez emisiorik sortzen eta horrek esaten du beste matxura bat izan duela. Jada, hilabete darama ia horrela eta testuinguru honetan Hamaikari Jose Ignacio Asensiok erraustegiaren arduradunak esan dio matxurak gertatzen direla, baina matxurak edonon izan daitezkela eta hori konpondu egiten direla eta kito. Dena den uste zuen maiatzaren 4ako berriro ere martxan izango zela errauskailua, baina ekondakinek egunero argitaratzen dituen datutan ikus dezakegu oraindik emisiorik ez elektrizitaterik ez dutela sortu eta beraz oraindik matxurarekin jarraitzen dutela ikus dezagun. Apiril erdialdetik Zubietako erraustegiak ez du elektrizitaterik sortu, ez da emisiorik ere. Beste behin matxura baten ondorioz geldirik dagoela esan nahi du horrek. 20 egun baino gehiago daramatza horrela. Zubietako erraustegiaren arduradun Jose Ignacio Asensiok Hamaikari esan dio matxurak gertatuko direla, baina leku guztietan gertatzen diren bezala. Matxura konpondu egiten direla eta kito. Era berean gaineratu digun laster izango dela martxan berriro ere. Uste zuen maiatzaren 4an ostegunen hasiko zirela berriro energia sortzen, baina momentuz ez dago hori frogatzen duen daturik. Egunero hondakinen webguneak aurretratatutako hondakinen tonen eta horien balorizazio energetikoaren datuak eskaintzen ditu, baita bi errausketa lerroetako eguneko emisio balioak ere. Informazio hori 24 orduro ezabatzen da eta aurreko datarekin eguneratzen da. Duela 20 egun baino gehiagotik balorizazio energetikoa 0 da eta ez da emisiorik sortzen. Aurreko ostiralean osteguneko datuak argitaratu zituzten. Bertan ikus dezakegu 320,20 tona hondakin pretratatu zirela ostegunean, baina elektrizitaterik eta emisiorik sortu gabe. Hori ala Asensiok ostegunerako konponduta izango zela uste bazuen ere, datuak ikusita oraindik matxurak jarraitzen duela esan daiteke. Horrek esan nahi du momentu zaborra Zubietako instalazioetan pilatzen ari dela, matxura konpondu ezean zabor horrekin zer egingo den jakin gabe. Erraustegiarekin hasi zirenetik beste hainbat akats izan dira bertan. Besteak beste Labe Galdaretan bi errausketa lineatan arazoak izan zituzten, homologaziorik ez zuten eta programatu gabeko geldialdi etengabea jasan zituzten. Bestalde transformazio elektrikoak ere huts egin zuen, etengabeko gorabeherekin.
Testuinguru honetan Zubietako erraustegia ikerketa judizialaren pean dago, ingurumen delitu egin delakoan. Garraioarekin lotuta Donostiako tren geltokiarekin ere bada eztabaida. Azken asteotan orain arte izan den tren geltokia eraitsi dute eta sinestezina da Ankora elkartearentzat Udane. Amorrua, samina eta tristura sentitzen ditu Donostiako balio arkitektonikoaren defentsan jarduten duen Ankora elkarteak hiriburuko tren geltokia eraitsi izanagatik. Eraikina bera babes planean sartuta dago eta hori hala baliotsua dela iritzi dio Ankora elkarteak eta honen aurrean Jaurlaritzatik adierazi dute berreraiki egingo dutela. Elkarteak baina gogoratu du lehen ere mantentzeko hitza eman zuela Jaurlaritzak eta ez duela bete. Edonola, erreplika bat egingo dutela adierazi dute. Gogoratu behar dugu, tren geltoki hau HTaren geltoki berria osatzeko eraitsi dutela eta Ankora elkarteak uste du errazagoa izan dela eraistea, orain arteko geltoki hau eraistea eta zerotik berreraikitzea metro karratu gehiago izango dituelako eta diru aldetik ere errazagoa izango delako. Entzun dezagun, Eneko Oronoz elkarteko kidea. Guri sinestezina, sorpresa handia izan da. Uste genuen, kasurik txarnetarikoan, fatxada mantenduko zutela, hori zioten behintzat, orain arte. Eta ez genuen, ezin dugu lertu, babes planean babestuta balima dago nolabait baliotsua da, eta horregatik mantendu egin beharko litzateke. Eta, kristona amorrua eta samina eta tristura sentitzen dugu. Garraioarekin jarraiki HTaren aurkako martxa zaratatxua egin dute Iruñean, Basaurin, Oreretan eta Donostian ere antolatu dituzte ekitaldiak. 30 urtez HTA oztopatzen batu lurraren alde lelopean egin dute manifestazioa proiektua behin betiko gelditzea eskatzeko. Hogeita hamar urtez, aritu izan gara Euskal Herri guzian HTaren aurka. Iparraldean aspaldi borroka hau irabazia daukate, eta orain gu hemen jarraitzen dugu hegoaldean alik eta borroka honen kontra egiten, ez da? Obrak aurrera doaz, baina urte hauetan ez dute azpiegitura gelditu, bukatu ahal izan, eta aurreikusten da Euskal Autonomia Erkidegoan 10 urte tardatuko lukeetela oraindikan ere, eta Nafarroan inbertitzen nahi direnen kopuren arabera 30-40 urte, ez? Orduan borrokara batzeko eta borrokan jarraitzeko deialdia egiten diegu euskaldun guziei. Hirugarrenean onartu ditu EAEko Justizia Auzitegi Nagusiak Gipuzkoako N1 eta A15 autobideetako bidesariak. Aurreko bi foru arauak 2016koa eta 2018koa indargabetu egin zituen auzitegi horrek. Berak errepideen zati bat bakarrik ordainpeko eginez, kanpoko kamioilariei kalte handiagoa egiten zielako bertakoei baino. Urtarrilaren 23an piztu zituen berriro aldundiak bidesariak kobratzeko arkuak, hainbat hilabetez itzalita izan ondoren. Gaur guretzat oso notizia pozgarria izan da eta egun pozgarria da. Egia esan, beti izan gara, beti esan dugu hasieratik aitzindariak izan garela Europako politiketan, eta beti izan dugu Europaren babesa. Hori zalantzari gabe, orain arteko foru arau guztietan izan dugu Europaren babesa. Eta orain, epaiak ere arrazoia eman digu. Gasteizen duela hilabete batzuk Espainiako gobernuak iragarri zuen Arana Klinika errefuxiatuentzako zentro bat izango zela. Horrek zenbait erreakzio sortu zituen besteak beste, babestu Gasteiz ekimen horren aurka azaldu zelako. Asteburu honetan, 100 pertsona bildu dira Gasteizen eta eskatu dute Arana Klinika mendekotasuna dutenentzako zentro publiko bat izatea. Babestu Gasteizek zenbait elkarretaratze egin ostean asteburu honetan manifestazioa antolatu du Gasteizen, Arana Klinika mendekotasun dutenen pertsonentzako zentro publiko bat izatea lortzeko. Elkarteak gogораzi du duela 5 urte eskatu zuela eraikina.
Horrekin batera, Babestu Gasteizek bizi baldintza duinak eskatu ditu. Izan ere, azaldu dutenez, Alzheimerra dutenen pertsonetzako zentro oso egokia ardezakeela Arana klinikak. Gainera, azpimarratzen duenez, zenbait eraikin daude errefusiatuentzako zentrorako. Eta Arana, Santiago, Arantzabela, Santa Lucia, Aranbizkarra eta Judimendi, hau da, Arana klinikaren inguruan dauden auzoak oso zahartuta daudela dio. Eta horregatik, ezinbestekoa ikusten du bertan zahar egoitza publiko bat egitea. 2022an Eusko Jaurlaritzara eraman zuen eskaera, baita Arabako Batzar Nagusietara ere. Hala ere, eskaerak ez zuen aurrera egin. Babestu Gasteiz mendekotasun duten pertsonen elkartea da eta proiektuaren aurkako zenbait elkarretaratze egin ditu azken asteotan. Horrez gain sinadura kanpaina martxan jarri du, 2000 sinadura bildu ditu dagoeneko. Aurreikuspenen arabera 2024an nazioarteko babeserako harrera zentroa izango da Arana klinika. Instalazioek 350 plaza izango dituzte eta 13.000 metro kuadrako azalera. Eustatek zabaldutako datuen arabera, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan jaiotza gutxiago izan ziren 2022an. 13.613 haur jaio ziren aurreko urtean baino 654 gutxiago. 3 lurraldetan gertatu zen jaitsiera, baina Gipuzkoan nabaritu zen gehien 428 haur gutxiago jaio baitziren eta ia 9%ko jaitsiera da hori. Araban berriz, 4,3ko jaitsiera egon zen, 102 jaiotza gutxiago, eta Bizkaian 1,6koa, 114 jaiotza gutxiago. Iazko 2. hiruhilekoan, 10 izan ziren hoien 130 baino gehiago atzerritarrak ziren. Eta arrantza izango dugu orain hizpide, aurten iaz baino 2 milioi kilo antxoa gehiago deskargatu dira Bizkaia eta Gipuzkoako portuetan. Udane Arbeo. Iazko 3,9 milioi kiloen aldean, aurten iaz 6 milioi kilo antxoa heldu dira Gipuzkoako eta Bizkaiko portuetara. Jaurlaritzak argitaratutako datuen arabera 1,89 euroko batez besteko prezioan heldu da. Berdelaren kasuan berriz, 11,6 milioi kilo heldu dira portu hauetara, baina iazko prezioa baino merkeago. Izan ere kiloko 1,05 euroko batez besteko prezioan heldu da. Entzun dezagun Jaurlaritzako nekazaritza, arrantza eta elikagai politikako sailburuorde Bitor Oroz honek eman baititu antxoaren eta berdelaren inguruko azken datuak. Egiten dugun balorazioa oso positiboa da. Iaz garaiontan gutxi gora bera 3.200 tona zian desembarkatuak, hau da, aurten antxoa gertuago izan dugu, haundiagoa izan dugu eta beraz gure flotak gure portuetan desembarkatzeko aprobetxatu du eta esan dezakegu aurtengo datuak oso positibotzat jotzen ditugu. Eta gaiz aldatuta 4. urtez jarraian, zurrumurruen aurkako maiatza ospatuko da Gasteizen, udal kanpaina itzuliko da eta horren helburua da hiriko bizikidetzan eta aniztasunean herritarrek parte hartzea. Maiatzean zehar 5 jarduera antolatu dituzte.
Eta Bizkaian 80. hamarkadako Bilbo grisa berpiztu dute adimen artifizialaren erabilerari esker. Adimen artifiziala teknologia berritzailea bezain misteriotsua da, hainbat aukera ematen ditu sormena garatzeko orduan. Produkzio artistikoa ez da atzean geratzen. Bilbo zaharreko interpretazio berria du Niko Vázquez musikariak horri esker. Bestetik, lehenengo Eluiar Zientzia Azoka Steam Gipuzkoa ospatu da Tolosan. Eluiarrek eta Kutxa Fundazioak antolatuta, Gipuzkoako 10 ikastetxeetako 100 gaztek ikasturtean zehar landutako 23 proiektu ikusgai izan dira. Kilometroak 2023 badu soinu banda Herriola. Jon Maia bertsolariak sortu ditu Orereta ikastolak antolatutako Kilometroak jaiaren abestiaren hitzak eta Janus Lester taldeak jarri dio musika. Beragora nola nora Herriola Kilometroz kilometro Itxasora Herriola Euskara marean gora Herriola Kilometroz kilometro Itxasora Herriola Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara gaurkoan, zorionekoak plataformak sortutako esku bat abestiarekin agurtuko zaituztegu, gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hoiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Viva
Efizientzia